Dena zegoen asmatzeke rokalen. Grantzolen ibiltzen ziren zareekin joan ziren bertara, baina horiek ez zuten balio. Berehalase zulatzen ziren. Txikotei ateratzen zaizkien ariak moztu eta banan-banan lotzen zituzten ariok sarearen azpiko aldera. Horrela esen zulatzen horren azkar. Hori oilarra, abadira eta itsasapo harrapatzeko. Kabra harrapatzera ordea korala zegoen tokira joan behar zen eta han ez zegoen atera biderik. Beti zulatzen zen. Patroietako bati otu zitzaion bolatxoak sartzea sakuaren barruan, horrela sarearen atzeko aldea altzatu egiten zen eta esen zulatzen. Horrelako asmazioekin beti. Hori bai, lehorreratzen ginenean konturatzen ginen honek edo besteak trikimailu hori esek erabiltzen zituela. Bertan ez ziguten esaten. Behin lehorrera etorri, sare guztiak zulatuta eta orduan konturatzen ginen patroi zaharrenek zerabiltzaten amarruez. Garaibateko karta zaharrek ez dute orain tokirik. Disketeak dituzte oraingo patroiek eta antze ageri dira itsasondoko hondartzak. Baina arrainik ez da inondik ageri. Rokal ez da kumetoki arrainentzat, handik pasatu egiten dira. Arrainek txorien mugimendu berak dituzte, migratu egiten dute haiek bezala. Guk bagenekien urteko sasoi bakoitzean, baita egun bakoitzean be, ze arrain igaro zen bertatik. Martxoa esate baterako itsasapoaren sasoia izaten da, baina orain aldatu egin dituzte ohiturak. Han ondoan ez dago ezer, gure kalamentu zaharrak baino. Urterik onenetan ondarroko 20 itsasontzi joaten ziren rokalera. Orain 2 baino ez, Legorpe eta Kirrizki, horiek azkenak.